de gritar, queremos ser libres, queremos decidir. ¿Por qué queremos decidir? Pues porque no nos dejan decidir. O sea, nunca le preguntaron a este pueblo que si quería perder sus libertades, si quería perder su independencia. No se lo preguntaron ni en 1200, ni en 1512, ni en 1620, ni en 1789, ni en 1841. Nunca le preguntaron, nunca. Y eso que había poderes legislativos, instituciones representativas, o sea, las Cortes de Navarra, parlamentos, pero nunca les preguntaron, ni les dijeron, a ver, ¿acordáis vuestra disolución y la incorporación al Parlamento de España o de Francia? Eso nunca nos han preguntado. O sea, nunca ha habido un referéndum.
Lasai! Egun zela gazia, ondo pasako deudano, posposibu ez. Hemen herrialtan galtzeko ikera egiten eta eskudio horren alde berdeola zeharrak. Hemen aldaketa asko nire herrialtan eta hau da gure aldarrikapena. Eskubideen erabakitzeko eskubidea daukegulako eta erabakitzien nahi dugulako. Orduan, horri gara, behintzat, nazio bat gara, eta gu aldarrikatzen gure esku dagoela erabakitzea. Gure esateko ibar gainala eta gure esku gara. Bueno, nik uste dut giron baten, aldarrikatzea dano daukagula eskubidea zer nahi den erabakitzeko eta oinarri hori hartuten nik uste dut merezi dula ekimen baten parte hartu eta txatu da. Geuk erabakitzi nahi dugulako. Esku dago, venga, etorri gara gonera, kisto amitizio. Etxo lau ez da, venga, gutu arraitzik, aio! Eusko Herrian askatasuna eskatzea. Askatasuna, nahi duna izateko. Heresiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta heresiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez beste. Ardezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskutik oratuta.
soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Aldezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskutik oratuta. jende zorian zua, herri libre batean, herri libre batean. Aldezagun bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskutik oratuta. Jende zoriontsua, herri libre batean, herri libre batean. Hiritar ezberdinak ametsak ditu biltzen, etorkin arrantzaren langabetu ikasen. Nekazari langile, musikari idazle, erretiratu Besterik